ben. Eta zen bat urte. Ea Iraola eta David Kano. David oinatikoa da, ez? Bai. Oinatikoa da, eta Nerea izierra da. Eta ikasi duen urte pila bat historia. Hemengo eta lurralde honetako aspaldiko kontuk eta liburu zarretan bidatu duen, eta ikasi duen gauza pila bat. Eta asko San Bartolometaz. Beraz, galderari baldin baukazue Ordiziko historiari buruz, San Bartolomeri buruz, lasai galdetu. Zergatik hasi zen San Bartolome Ordizikio? Bueno, kontua da, eta oen nik beste galdera bat ingo izuet. Badakizu ez esan nahi doan, edo zer dan Villafranca? Ordiziaren Ordizia izeneko herrixka baten ondoan San Bartolome izeneko eliza bat zegoela. Eta, bueno, neben zu dabe, zuke baita zaldu? Bai, esan zaizu. Bai, eta 1268 urtean sortzen da Villafranca. Erregeak, Alfonso Amargarrena, izaten da, gazteraz deitzen dena El Sabio, jankintxuak, ematen dio Ordiziari privilegio bat Villafranca sortzeko. Beraz, Villafranca sortzen da Ordiziako lurretan. Eta berez, euskeraz ondo esan da, gazteleraz da Villafranca de Ordizia, baino da Villafranca dagola Ordiziko lurretan sortuta. Euskeraz izango litzeke Ordiziako Villafranca. Ondo esan da. Eta, zuk ikusteko, edo irudikatzeko, nolako zela uste dezute Villafranca? Ikusita arrezin Argazki hau ikusita izango dezute. Abai, duzuten argazki edo pintura hau gaizki dago, gauzetxo bat falta zaio. Kontuatu zate? Zerbait falta gala? San Bartolome falta da. Ez da? Ez dakit, kasuntan ez dakit edo aztuengo zitzaien edo, baina ez zuten San Bartolomen jarri. Baina badakiguna da, garrantzitsua izan zela. Orduan, badakigu Villafranca sortu baino lehen, Villafranca sortu zen 1278 garren urtean. Badakigu, seguraski, San Bartolome izeneko ermita edo eliza bat izango zela gaur egun ermita dugun tokian. Zerbait gai esan edazu dabi? Ez, galdera, entzia. Vale. Orduan, kontua da, bai, tradizioak esaten dula Ordiziako herrixka San Bartolomeren inguruan sortu zela. Zertarako egintzen? Zertarako egintzen? Lehen esan bezala, Santiago bidean zeuden ermita edo eliza desberdinak, azken finean bertan ibiltzen zian erromesak deskantsua hartzeko, atxedena hartzeko, errezatzeko. Kasu honetan, San Bartolome egin zan, jende fededuna edo bintzak jendeak eliza edukizutan. Horrek esan nahi du Ordiziako, herrixkako, lehen dabiziko eliza hau izango zela. Baina, gauza bat dago garrantzitsu eta jarraitu aurretik, esan beharra dago, gaur egun ikusten duzuten ermita hau, ermitanak zenbat urte dauzkala uste duzute? Asko? Davidek esango dizute zenbat urte dauzkan? Bada, 1849 urtekoa. 1800 eta 1949 urtekoa. 1800. Eraikuntza dut da 1800 eta 1949. Osea, San Bartolome diferentzako oso goiz. Oso berria. Eraiki baino lehenago zegoela esaten egean San Bartolome eliza. Eta hori zergatik dakigu, dokumentuetan ikusi dugulako. Eta, erakusteko zuei, Davidek eta nik olako
500 urte dauzka, imagina, 500 urte dauzka. Eta guk, lantzen duguna da, dokumentu honetan ze jartzen duen eta ze esaten digun. Dokumentazioak esaten diguna da, eliza edo ermita hau baino lehenago zegoela beste eliza bat, hau baino askoz ere handiagoa zena, eta gaur egun ziurrenik lurrazpian daudela bere oinarriak. Zertan, eliza edo? Eliza. Eta zergatik dakigun, historikoki ikusi dugu Ordiziarrek mirespen handia ziotela San Bartolome elizari. Ze azken finean beti galditu zen beraien oroimenean zegoela Ordiziako lehendabiziko eliza, gaur egungoa egin baino lehenago, beraien eliza hemen zegoela kokatuta. Orduan ikusten da beti ona etortzen ziala, ordainketak egiten zituztela eta gai desberdinak. Bueno, kasu honetan baita festa ugari ere bai, lehen adibidez Euskal Jaia. Oida, asteazkenetako azoka zitzen 1512an. Eta dakiguna da, San Bartolome egunean, egiten zala gaur egun Euskal Jaiak iraian egiten da. Baina lehen azoka hori egiten zan 24an. Hori da, San Bartolome egunean. Egiten zan azoka berezia. Gero ja iraiera... Sancho, Afonso Margarenak jakintxuak eman zuenean privilegioa herriska oneri, bai? Egin zuena da, hemen zegoen terrazo natural baten herria onera eman. Hori da arresia. Hau da arresia. Eta eraiki zuen Villafranca. Hori da prozesua. Azkenean, zegoen hemen herriska, arresi gabe, ezer gabe, privilegio horrekin, eraman zuen, eta orduan zerra gelditu zen? San Bartolome, hemen, zuk esan zuen... Horregatik dago izkina batean. Herriska, mugituzerako gora. Baina jatorria, hementxe dago. Eta jatorria hemen dago. Horregatik, hemendik aruntz joan ezkedo, dago Ordiziako alde zaharra, fijatzen bazarete, malda batean. Zutea. Bai. Villafranca sortu zen 1278 urtean. Lehen esan dugu. Orduan normalean, herri berri bat sortzen zanen, herri horrek baita eliza behar zuen. Eta orduan esizieran Santa Maria eliza eraikitzen. Baina eraiki bitartean, badakigu San Bartolome, Ordiziarrak, San Bartolomera etortzen ziala. Eta 1512 urtean, Villafrancak izan zuen bere historiako zuterik larriena. Erabat, ikusi dugu, erabat fiskali zen. Eta geratu zen oso egoera txarrean. Dokumentazioak esaten dugu jendea hiribildutik alde egiten hasi zala. Eta horregatik, zuta izan zen 1512ko martxoaren 18an. Eta dakiguna da, maiatzean bertan, Juana erregina, Juana lehenengo gaztelako. Horrela ezagutzen da, Juana Alba. Horrela ezagutzen da, baina benetan ez zegoen eroa. Benetan ez zegoen eroa. Eta luze bat egiten zioten Juana. Badakizu zergatik egiten zioten Juana Loka? Bere emaztea egiten Juana Loka deitzen zioten bere senarrarekin oso maiteminduta zegoelako. Erotzeraino. Horregatik ditzen zaio La Loca. Felipe Lerra. Bai. Eta esan Juana, hemen egon zan, Ordizitik pasau zan. Ezagutzen zegoen lengua. Hori da. Esan. Ikusten nestean ordenagailu jartzen du urte askotan egon dira zuteko Ordizi. Bai.
Gertatzen dena batez ere Erdiaroan zehar oso normala da zian zuteak. Zatik gaur egun ikusten ditugun eraikinak etxeak gehienak arriskoa dira, ezta? Horregatik. Hasiera batean ermita oinarriak ziurrenik izango zian arriskoak, baina gainantzeko guztia eta batez ere ganbara egurrezkoa. Dugun dokumentu honetan hori da kopia bat, hau da erreginan zigilua, vale? Eta hemen barruan, hola jaso zuten Villafrancako Ordizeko jendeak, eta barruan biltzen da. Osea, lehen gutunak Davidek erakutsi duen bezala zian. Hola, zetorren, eta barruan, etortzen da erreginan sinadurarekin, vale? Eta, bueno, letra nahiko kaskarrakin, irakurtzen dugu, irakurtzeko gai gara, eta bertzen jartzen du erreginak Villafrancari ematen dion diru laguntza. Eta da oso dokumentu oso garrantzitsua Ordiziko historiantzat. Laguntza jaso ziren, baina gero baita Gipuzkoako beste herriek ere lagundu zuten Villafranca berreraikitzen. Dakiguna da, noski esan dugu, dena errezala, Elizare bai, ezta? Orduan, jendea nora etortzen zen mezara? San Bartolome. Eta zer gertatu zen, San Bartolome txikia geratu zala, hiribilduko jende guztia hartzeko. Orduan, 1512 urtean, hasi zen Eliza haunditzen. Horain? Ermita hau zeon utxita pixkat. Eta horko lehioare baita puskauta zeon. Eta orduan, bizilaunek eta herriko jendeak pentsatu gendun konpondu inbertzala. Eta helburu da, hemen daun historie herrik ezagutzea. Eta hortako ermita txukundu, eta hain leku hontan gune atsegin bat, jendea hemen biltzeko, edozein gauzatako, eta hau gure historia da, leku hau. Eta mezido txukunago eukitzea eta hori politiago jartzea. Eta baita, bilatzea hemen azpin, David eta nireak esaten duen Eliza handi horren aztarnak. Eta azaltzen bada zerbait, orduan liburutan ikusten dana, eta lurren azpin baita azaltzen bada, gero eakutsi, kanela handi batzutan eta hola, hemen egon zan Eliza handi hori. Eta historia. Hori, lurrazpitxan erositza dago. Baina lurrazpian dago. Eta zergatik dakigu? Alde baten dagoela gaztelu bat, eta beste aldean dagoela lehoi bat. Castilla y León. Lehoi mota bada egia. Orduan noain, marrazki bidez, erakutsiko dizuegu 1512 urtetik 1813 bitartean Elizak izan zuen garapena. Zergatik, San Bartolome Elizaren historian oso garrantzitsua da 1813 urtea. Horrein, azalduko zergatik. Bantzun. Bueno, 1212 urtean gutxi gora bera aurkitzen dugu olako elizatxo bat. Txikia. Igual behatzak ino behar. Hola. Egiten dena da handitu bai? Eta sortzen da San Bartolome ermita handiagoa, honen aurrekoa. Honge, eraikuntza honeri 17 eta 18 mendietan zehar eraikitzen zaizkio hainbat eraikuntza Aldamenean, adibidez, horako korbutz bat izango zela
ermitainoaren etxea, da ermita zaintzen duen gizona, edo zerora, dara emakumea. Edo, adibidez, beste korputz bat, dara zaguan, erderaz eta euskaraz dala sarrera. 1813 urtean, Espainia sartzen da gerran Frantziarekin. Eta frantzesak etortzen dira ona. Orduan, frantzesak da bedak esan duen bezala, erretiroan zinjoazenean, Frantziara berriro pasatzen dira hemendik. Hori, esan dugu, 1813an. Senpereko zati hortan bataila bat izaten da, bataila bat egoten da, eta galdu egiten dute frantzesek. Eta erretiroan joazten bitartean, pasatzen dira ordizitik. Eta badakiguna da, frantzesek neko sarraske onde egin zutela hiribilduan, eta nik uste hiribilduko jendeari eta ordiziarrei min emateagatik, azken finean ordiziarrentzako San Bartolome sakratu da zen. Garrantzia handia zeukan. Min emateagatik erre egin zuten. San Bartolome. 1813ko ekainaren 24an frantzesak San Bartolome ermitari sumaz. Ze gertatzen da, ermita, jarriko hemen, Zortzireun. Igual batzukin kasiko beto. Bai? Vale, 1813an gelditzen da ermita, honen aurreko, David fiskalita. baina Eliza hobeto igual. Eliza. Ermita, baina handiagoa. Eta orduan, hola dago, 1800 da, 19. urtera arte, 5 urte beranduago. 5 urte beranduago, Kiskalita 5 urtez. Hor, dana botata. Orduan, 1800 da, 19. urtean, 5 urte beranduago, Iruñako apespikoak, egiten duena ordizire agindu botatzeko. Eta, ze gertatzen da? Hau San Bartolome. Eta 19. urteraino. Zergatik, 1819 urtean, amaitzen da, eraikitzen, gaur, egungo, eta zuek zaudeten oraintxe bertan. Eraikina. Eta zergatik nahi dugu industria 1850 urtea aprobetxatuz? Guk uste dugu, eta hainbat teoria daude, guk dokumentuak ikusi dugulako, eraikuzutenean, eraikuntza hau da eraikuntza, eta egin zuten hegoaldera begira. Baina, karo, lehen elizak ez ziren hegoaldera eraikitzen, baizik eta ekialdera. Eta guk uste dugu, eta hau da arrazoia industeko, jatorrizko San Bartolome ermita jakinda ekialdera begira zegoela, eta gaur egungoa hegoaldera, zuek jasarrita zaudeten lurrenaren espian, hola, jatorrizko San Bartolome ermitaren zutabeak eta oinarriak daudela. Eskilgabeko elizen, eremu emankorra, gizamur zuriko zure ardientzat.